Medikazio honegaz, estimulazio tratamentoagaz jarraitzen dugu. Egunero, gutxi gora bera, ordu berdinan eman behar da, sumindura saihesteko sabelalde ezberdinak aukeratuz. Medikazioa hozkailutik 5 minutu lehenago atara temperatura egokia hartzeko. Eta medikazioa prestatu baino lehen eskuak ondo garbitu. Kasa barruan, kartutxo bat eta 3 orratz aurkituko dituzuz. Kontsultan eman dizugu boligrafo bat. Siringaren tapoia kendu. Boligrafoa erditik askatu. Medikazio kartutxoa hartu eta pieza horiaren barruan jarri. Boligrafoa barriro sarratu. Ajustatzeko botoia biratu, leihoan nahi duzun dosia agertu arte. Behar duzun dosia baino gehiago kargatu badozu, jarraitu aldan dosi maksimoak kargatu arte. Sakatu enboloa berriro 0tik hasi arte. Orratzaren zigilua erretiratu. Orratza siringan konektatu. Orratzaren kanpoko babesa kendu. Orratzaren barneko babesa kendu. Siringa prest dago ziztatzeko. Alkolarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean, atzamarrekin toles bat hartu. Orratza zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa astiro baina jarraian bultzatu. Dosi leihoan 0 agertu arte. Likido guztia sartu dela ziurtatzeko 5 segundu itxaron. Orratza azaletik atara. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat ageri daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, antura, sumindura, ubeldura edo odol galera txiki bat. Arruntak dira eta ordu batzuk ondoren desagertzen dira. Medikazio hau beti gorde behar da hozkailuan. Sabelaldea ziztatzeko zonarik egokiena da. Bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, iztarra. Kasuren baten, medikazioak sortzen duen likido erretentzioa dela eta sabelalde eta bularren handitasuna sentitu dezakezu. Emandako azalpenak jarraitu, eta dudarik izatekotan, deitu.